Museoak dira artean historia ikusgarri egiten duten leku bat, ez? Eta bertara joaten den publikoak historia hori jasotzen du, ez? Eta askotan kontatzen da, badirudi edo museo askotan edo gehienetan nola autore berdinak errepikatzen diren behin eta berriz, badirudi azkenean historia autore horiek osatzen dutela, ez? Eta nolabait hori da publikoak jasotzen duena eta hori da azkenean gizartean eraikitzen den historia, ez? Gainera museoek badaukaten neutraltasunaren zantzu bat edo badirudi publikoa bertara doanean pentsatzen dula, jasotzen dugun mezua dela, leku hori dela leku zientifiko objektibo bat, kontatzen zaigun historia da, dagoen historia ez dagoela besterik, eta ez dagoela interpretaziorik, ez dagoela narraziorik, baina berez hori ez da hola. Eta horregaitik eroso barneratua daukagu publiko bezala museo batean ikusten duguna egi bat dela, ez interpretazio bat, baizik eta egi borobil bat. Eta ikusten dugun gabezietako bat da, behin eta berriz ikusten dela, bilduma guztietan dela, emakumeen portzentaia beti oso txikia dela. Eta hori dela eta gure erakusketan helburuetako bat izan da aztertzea zergatikan, ez? Portzentaia txiki horren zergatiak non dauden erroiek. Lehenengo 16 eta 17 mendean artista izaera gaur egun ulertzen dugun bezala formatzen hasi zenean, artista horiek tailerren bitartez antolatzen ziren, tailer horretan lan egiten zuten gizonezkoak zein emakumezkoak, baina tailerreko maisua zen lana sinatzen zuena, ez? Eta hori dela eta Errenazimentuan jada hasi ziren batez ere gizonezko artistak agertzen, nahiz eta oraindik emakumezko artista oso esanguratsuak eta importanteak dauden. Baina azkeneko kolpea emakume artistentzako profesionaltzat hartuak izateko izan zen akademiarekin. Akademia horrek egin zuena izan zen emakumezkoen parte hartzea erabat murriztu, gehienetan debekatu, eta batez ere debekatu ziren zen naturaletik kopiatzeko aukera. Nola emakumezkoak askotan akademietara eta joteko aukera ez zuten, sistemak goi-mailako gaiak edo gaitzat hartzen zituen horiek ere jorratzeko aukerarik ez zuten izaten, ez? Gai historikoak eta lakoak. Orduan, beraien etxetan lan egin behar izaten zutelako, azkenean erabiltzen dituzten gaiak ere ziren inguruan zituzten horiek, ez? Erretratu gintza asko jorratu zuten, beraien familia, lagunak irudikatuz. Eta normalean gauza txikiak eta egunerokoak, ez? Adibidez, bodegoiak edo lorontziak, ez? Oso ohikoak ziren, ez? Eta honekin lotuta oso gauza kurioso eta interesgarria izan zen, hasi ginean, artelan guztiak ikusten, derrepente sila pila bat agertzen zirela, aulki pila bat leku guztietatik, ez? Eta hasieran esaten genuen, baina zer dira sila hauek, eta zergaitik hainbeste aulki, ez? Eta azkenean guztia logika honen barruan ulertu behar dugu, ez? Aulkiak badia etxetan, edo zein lekutan, edo zein unetan daude elementu batzuk, gainera aulkiak oso desberdinak izan daitezke, eta honek joku estetiko bate ematen die artistei, ez? Gauza desberdinak pintatzeko. Eta, akademia horrek ere zehaztu zuen zeintzuk ziren arterik importanteenak, eta arte horien artean, pintura, eskultura eta arkitektura zehaztu zituen, baina ez, zeramika, brodatua, josketa, oihalgintza edo bestelako horrelako praktikak zirenak askoz ere feminizatu da. Horrek ere asko eragin du azkenean bildumetan. Gizonezkoak azkenean pintura edo artista edo eskultura edo arkitektura ekintza intelektual bat izan edo zela arrazoitzerako garaian zerbait arrazionala zela justifikatzen hasi ziren, ez? Eta garai hortan ja emakumeak ulertzen ziren zerbait edo emakume sentsibleak edo bazutela beste izaera bat eta horrek egiten zietela artistara edo artista ez izateko arrakala batean sartzea, ez? Geoegia da, 18. mendean, justo artistaren izaera erromantizismoan eraginez ere kontrako modu batean ulertzen zela, ez? Artistak izan behar zuela pertsona sensiblea. Eta horretan, justo kontrakoa esaten zuten, gizonezkoak bazirela sensibleak eta emakumezkoak berriz hotzak, eta hain hotzak zirenez, ez zakatela halako kapazitate sentsibilizazioa artelanak egiteko. Eta azken apunte bat, lehen esan dudanarena, emakumeak izan zitzaketela eta gizonezkoek ez, eta horrek markatzen zuela,
16. 17. mendean, eta inkluso 18. mendera arte, argi esaten zuten arteari buruzko idatziek, emakumezkoek ezin zutela arterik ekoitzi, beraien sorkuntza ahalmen guztia umeak izaten gastatzen zutelako, horrela esan da. Orduan, beraien sortzeko modu bakarra zen amatasunaren bitartez, eta horrek ahalmenak entzen ziren, eta benetan sinesten zuten hori, bestelako sorkuntza bat egiteko, ez? Erakusketa hau San Telmo Museoaren gonbite batetik jaio zen. Bere asmoa zen lehenik eta behin bilduman zituen emakume artisten lanak erakustea. Baina argi zuten hori egiteko ere bai diskurtso bat eraiki behar zela, eta gurekin hitz egin zuten horri buruz, eta guk proposatu geniena zen aztertzea emakumezko artista horien lanen bitartez arte sistemak nola irakurri dituen, nola kanporatu dituen edo nola barneratu dituen ze irakurketen bitartez, ez? Eta ez izatea emakume artisten erakusketa bat hori guretzako oso importantea zen, ez dugu uste emakume izateak kategoria bat denik. Orduan erakusketak egiten duena da emakumezko horien lanei balioa eman, ikusgarritasuna eman, ikusteko aukera ematen digu, baina egiten du diskurtso baten barnean non aztertzen dugun museoek ze paper bete duten artearen sisteman, emakumezko horien lanak baztertuak edo bigarren mailan geratu izatean. Espazioak badauka bere esanahia ere bai, eta Ana Garziak gurekin lan egin duen arkitektoak egia esan oso ondo ulertu du ze transmititu nahi genuen, eta nahiko deigarria eta desberdina den proposamena egin zigun asko gustatu zitzaiguna, nolabait saiatu gara Anarekin batera sentsazio horiek ere transmititzen ikuslearen gorputzarentzako, ez bakarrik modu abstraktu batean, baizik eta ere bai artelanak ikusteko moduan ere. Hasieran, guretzako garrantzitsua zen, jake museoaren bildumatikan abiatzen ginen, bildumaren inguruan hausnarketa bat egitea, ez? Garrantzitsua zen, pixka bat hausnartzea, nola sortu zen bilduma hori, eta nola iritsi ziren lan horiek bildumara, ez? Orduan, adibidez, bazuden doaitzak, legatuak, baita ere Prado Museoaren depositoak, ez? Eta, emakumezkoen lanak bereziki olako modutan edo sartu ziren, ez? Lehenik eta behin esatea, bildumetan sartzeko modu horien artean, bazegoela bat zela, instituzioari oparian ematea lana lehiaketa bat irabazten baldin bazenuen, edo beka bat ematen baldin bazizuten, ez? Baina batez ere lehiaketa batean parte hartzen baldin bazenuen, irabazten baldin bazenuen, instituzioak diru bat ematen zizun sari modura, baina zure lanarekin geratzen zen eta instituzioko parte izatera pasatzen zen. Badago Gabonetako lehiaketa 50. hamarkadan, eta hor emakume artista oso interesgarrien lanak daude, gaur egungo lehen mailako gaur egun lehenengo mailakoak kontsideratzen ditugun artistenak, Mentxugal, Maripaz Jimenez, Ana Mariparraren lan oso interesgarriak, Maite Rokandio, baina gontzan beste lehiaketa bat oso importantea Gipuzkoan, eta izan zen emakume pintoren lehiaketa. Eta denetariko emakumeek hartzen zuten parte, edozein adinetakoak, edo zer gauza pintatzen zutelarik, erabat irekia zen, eta orduan bazeuden neskatilak 14 urtekoak pintatzen zutenak gauza lehenengo saiakerak pinturan, eta Marta Cárdenasen mailako artista errekonozituak, ez? Hala eta guztiz ez genituen begiak itxutu nahi, atzera begira, egia da bilduman oso artelan interesgarriak topatu ditugula, guzti 20. mende hasiera, 19. mendeari haren bukaera ingurukoak, ez? Oso ez ezagunak. Eta oso ez ezagunak, bai. Eta, gure ustez, ikertzea benetan merezi dutenak. Bai. Eta, holako kasu bezala, ez, izen batzuk apuntatu edo azpimarratu nahi genituen, lehen aipatu dugun Inozentzia Arangoa, Josefa Kareaga, Nikasia Madariaga edo Victoria Marinowska. Izen garrantzitsu asko falta dira, bildumetan ez zeudelako beste gabe, eta erabaki izan, bi bildumen kombinazio egitea, San Telmorena eta Gipuzkoako Foru Aldundiarena. San Telmotik abiatu ginen eta museoen logiketan pentsatzen jarraitzen dugu, eta horretan errotu dugu diskurtsoa, baina badaude lanak ere bai badirenak Foru Aldundikoak. Eta gero badago beste gela bat, badaukana beste bilduma bat, beste instituzio batena. Eta hori ere bai lotua dago bildumak egiteko moduarekin.
eta kutsaren espazio, kutsatik etorri diren emakume pintoren lehiaketatik hartutako lanena. Euskal Herriko artearen historia garaikidea nahiko hegemonikoa da, errepikakorra da, kontakizun bakarra daukagu, ez dago beste leku batzutako historian igual badaude bestelako historia batzuk agertzen direnak eta kontra esaten dutenak historia hegemoniko hori edo ulertuagoa dago hainbat mugimendu, hainbat esparru egon zirela, baina Euskal Herriko artearen historia oso zentratuta dago eskultura abstraktuan eta bere ondorengotzan. Eta, uste dugu, ziur gaude ikuspegi okerra dela. Orduan, kasu honetan aipatu nahi genuen, 80. hamarkadari lotuta bereziki badaola historiografia ofizialaren baitan bertsio nagusi bat, dela euskal eskultura berrian inguruan sortutakoa, halako garrantzitsuna izan zielak forma geometrikoei lotutako adierazpenak eta bereziki eskulturak, bereziki oteizaren tradizio horretatikan edanez edo jarraituaz, ez? Orduan gure asmoa zen batetikan aipatzea, forma geometriko hau ez gain, zegoela beste joera garrantzitsu bat, zela joera figuratiboa, eta joera figuratibo honen barnean emakumezko asko eta asko txertatzen zirela, ez? Eta, kasu honetan egia da, igual, ezagunenetakoa edo, jarri dugun artista ezagunenetako bat, ameztoi izango dela, bertan bere forma edo figurazio oniriko horren baitan, baina aditzera eman nahi duguna da, figurazio onirikoa lan duzuen bakarra etzela ameztoi izan, baizik eta, zirela beste hainbat emakume interesgarri ere forma hauek lan duzituztenak eta historiografiak hainbeste barneratu ez ditunak, ez? Aura Bengoetxea dakagu, edo Maripurri Herreroren kasua ere oso deigarria da, naiz eta, popularki oso ezaguna den artista izan, azkeneko banakako erakusketa 83an edo nik uste 86an izan zuen, ez? Egia da Euskal Eskultura berria ere normalean gizonezko izen zehatz batzuei lotuta ulertu dela. Horiek ere bai bilduma guztietan daude. Horiek ere bai bilduma guztietan daude eta historiografia guztietan agertzen dienak. Eta aldiz, interesgarria da, joera honen barruan ere, bazirela zenbait emakume eta emakume asko, modu honetako lana jorratu zutenak. Izan ere, azkeneko urteetan, berreskuratu dira bi eskulture bikainen lana dela Elena Mendizabal eta Maria Luisa Fernández. Bada ardatz bat emakumeen presentzia artearen sisteman baldintzatu duena eta nola baldintzatu ere, ez? Nahi batu ditugun kasu horiekin, zer den artista profesionala izatea eta zer ez den artista profesionala izatea, ez? Bada legitimazio modu bat oso subjetiboa den azkenean, ze askotan jendeak esaten duenean baina hori artista profesional bat da, berez esaten ari dena da artistatzat har dezakegun artista bat dela modu erabat subjetiboan, ez? Ez delako hitz egiten ari, asaltzen duen edo ez duen saltzen, hortaz bizi den edo ez. Ez da irizpide ekonomiko bat beste lanbide batzuetan izango litzaken bezala, baizik eta erabat prestigiozkoa eta legitimazioa zehazten duena. Guretzat badielako eta kasu honetan Gipuzkoako bildumez ari garenez, Gipuzkoari lotuta dauden bi emakume oso garrantzitsu eta bere garaian oso esanguratsuak izan zienak, artearen alorrean biak, bat pinturari dagokionez, Maripaz Jimenez artista izan zen eta bereziki pintura landu zuen artista bat. Erakusketa ikaragarri pila egin zitunak, esan bezala gaurreko taldearekin batera lanean aritu zena. Bere izan zen abstrakzioa egin zuen lehenengo emakumea. Lehenengo artista. Maripaz Jimenez izan zen Frantziatik informalismoa ekarri zuen lehenengo artista. Euskal Herrira izan zen 50. hamarkadan informalismo abstrakzioan pintatzen hasi zen lehenengo artista. Eta historiografian ez da horrela onartua izan, naiz eta bere lan guztiak datuak eta ikertuak dauden. Garoi horretan hasi zen artearen historia, Euskal Herriko artearen historia garaikidea idazten, eta erabat kanporatuta geratu zen. Eta guretzako oso kasu esanguratsua da, Gipuzkoarra izan da, hain artista importantea izan da, bizitzara hainbesteko ospea eta aitorpena jasota ere, nola liteke historiatik erabat kanporatuta geratzea, ez?
Eta, bueno, horri pixkat buelta ematen, 80. hamarkadatik aurrera, eta Euskal Herrian 80. hamarkadatik aurrera, emakume askok egin zutena izan zen, beraien gorputzatik abiatu eta beraien gorputza erraibindikatu artea egiteko orduan, ez? Eta beraien gorputza euskarri gisa hartu. Badago aurrekari bat importantea Euskal Herrian dela Ester Ferrer, naiz eta garai horretan Euskal Herrian ez zuen horren besteko lanik egiten, baina ja 60. hamarkadan bukaeratik ibili izan bere gorputza tresna bezala erabiltzen, eta Ester Ferrer bai badago erakusketan, ez? Baina 80. hamarkadatik aurrea Euskal Herrian oso importantea izan da gorputzaren agerpen hori eta batez ere emakumezkoen gorputzen agerpena. Eta nahi genion erakusketan atal handi bat dedikatu, uste genorako oso importantea zela, eta lotura hori arte historikoki eman dana emakumea natura, emakumea ugalkortasuna, gizona arrazoia, gizona sorkuntza abstraktua, horrek asko markatu du artearen arte emaitzak zeintzuk izan diren batzuek bestenak eta batez ere nola irakurriak izan diren, ez? Eta gero artelekuri ere bai dedikatu diogu dokumentazio zati txiki bat 80. hamarkadako atalean. Bai izan zelako Gipuzkoako esperimentazio leku oso importantea. Dokumentazio leku hori bakarri da gehiago simbolikoa artelekuk lekua izan zedin eta horregon zirelako feminismoarekin eta emakume produkzioarekin lotutako elementu asko, baina ez da oso errepresentagarria artelekuk egindako gauza guztiena. Eta gero badaude museo gutxi batzuk, baina zorionez badaude batzuk, ari direnak orain autokritika hori egiten, ez? Eta pentsatzen modu organikoago batean, eta pentsatzen erakusketa horietaz gain, horiek diskurtso hegemoniko eta kanonikoan eragin behar dutela. Eta hasi dira, adibidez, beraien erosketa prozesuak birplanteatzen. Hasi dira, pentsatzen nola kontatu beste historia batzuk beraien erakusketa iraunkorretan.